Ni bakarrik bukatzeko bere hitz batzuk esan nahi dituzte. Andoainen gaudenez da bukatzeko. 21 egun lehenago, berain baino lehenago, zeruko argian, ez dakit zein ataletan, seguru aski gazte naiz, artikulu bat idatzi zuen. Izenburua Andoaindarra naiz, asko ezagutu duzue, baina niri egokia irutu zait hau bukatzeko. Eta honela zion. Andoain zorionez herri umila izen handirik gabekoa. Horregatik maite dut gehiago. Horregatik nago fier eta harro nire jaioterriaz. Ezagutzen bai ditut bertan lanean ari diren euskaltzale militante zar eta gazteak. Eta horregatik gordetzen dut Euskal Herriarengan esperantza. Egunero borroka isila, izen handirik gabekoa, hori da Euskal Herriaren eustailea. Gizon, emakume eta gazte horien izenak ez dira geldituko seguru aski Euskal Herriaren historiaren horrietan, baina horiek egingo dute posible inok baino gehiago Euskal Herria historia izaten jarraitzea. Nire izenean da anaien izenean eskerrak udalari, mahaikide guztieri eta Ricardo Ireitzea etorri zeraten guztiei.